Jertse koloretsua. Lukasek ez du begirik bildu gau osoan. Astarte goiz honetan goiz iritsi da ikastetxera eta trastelekoan egon zain beste ikasleak noiz eseriko. Eskola hasierako txirrina jo dutenean, mustro horrela joan da. Poliki, justo tomen ondoan dagoen mailarantz. Pauso astunak ematen ditu. Gelditu eginda, denak ari begira daude. Bufanda eta noraka erantzi ditu. Jertse koloretsua agerian utziz. Aurpegi egurtzi du, maskara neutroak kendu du. Irribarre egin du eta hilean hasi. Zurrumurru batzuk egon dira. Aurreko mutilak barregitari utzi dio. Tomek burua atzean zartako arin bat eman eta isiltzeko agindu diotenean. Lukas bere lekuan eseri da. Maskor bat dago bere aurrean. Tomek irribarre egin dio. Lukas ez da inoiz berriro armario batean sartuko.